Zaldiben jaio nintzen. 81 urte dauzke, eta aurki bi, Ixiarret izena. Abizenak Etxabe Zukia. Nire guraso, Prontxio eta Josep Antoni, Zaldibiko baita. Amairu izan ginen. Eta 9 bizia. Euskarazko izenak, euskarazkoak eta erdarazkoak bi. Bai, oso borrokalari handi izatzen bere etiek gai hortan. Eta aleine guzti dintzituen, gero patu zituen baina. Zaharrena Miren, Xabi, Jose, Iñaki, Loreti, Ixiar, Ramon, Hipolita, Joan, Pilar, Juanita, Pepita eta Boni. Xabi bataiatzeko, joune bataiatzea eta apaizeak etzien onartu. Etzien bataiatu, eta gure etiek ezetz. Beste izenekin etzola bataiatuko, eta bataiozare bazkaltzea ostatua, eta bea ordizira, hartu bestek gana, permiso ekartzea. Eta gero arratzalden bataiatu eta jomentzien etxea. Gure amantzako, lotxagarrik eri, ikaragarri, gure amak etzon. Olako nabarmentzi egitzon, gure amak, bueno, para nada. Bueno, baino besteek etzon markatzen. Gero patu zon ondo, gerra gareien asko zurkitu erazintzia. Ez dakit, Hipolita, euskera sartzen zalako edo, ez dakit, hain garraine izena etxien ego abertutare gare jaitan, ez dakit, nola asmauteko izango zuen, holako zerbait. Ez, frailetan edo, Zaragozanean zala, esaten zuen, erraderaz ikasi eta egiten, eta bai oso realari izan egiten. Atrebitu eta deziditu izan. Ama ez, ama al contrario. Baina atxe bai, oso. Zinegotzi izan zen, gerra demoran, republikako garaien, eta, klaro, asko sufritu zuen. Esaten zuen bai. Gendu ziren, klaro, republikako garaien ayuntamentuun, eta baserritarrantza sindikatoa eta harri bentzikuen garai hartan, eta amak asko pena handi egitzen zuen, kendu mentzien dana beste aldekok, herriko bertakok, kendu mentzien denak. Eta nire amak esaten zuen, olako dendatan dau, gure baserritarran sindikatoan zegoen, oligontzie. Eta garai hartan oligontzi izaten zen, olako bidoi handi bat, eta katxarro bat izaten zuen ateratzeko, katxarro bat horrena litroa markatzen zona, eta gero handi botila atatzen zen. Gaur eta atzeituen txarbezak eta beste gortatxe. Eta holako dendatan dau, guk sindikatuan gendun katxarroa, denak ustu ziela, esaten zuen. Herriin, klaro, gerra edo sortuko zen, gerra, alkarren arteko gerra. Etxekoanekok eta gertukok eta urrutikokok eta danan arteko gerra, eta asko zurritu zen. Esan dugu lan haiten zuen zentralin, eta nazionalistea zanako gota intzuen. Eta baita ere, garra garaien gertzelan esortu zuen, ez da izan bat demora intzu. Eta ez da izan bat demoraren zan, asko ez, baina ni akordatzen ez. Gutxi baina akordatzen ez, norean. Baserri nanen, da lehen hau bikingo zituen da gero batekin daltzan modun. Eta gero hortik aurrea, burruka bat, apaiz ere oso kontrarioa zan da, lotxagabea eta burlaikeko inportaik ez. Bai, problema handi izango zen bere garaien, probleme handi izango zen gure etxe. Claro, nazionalista jontzila pikuta eta esaten zinume eta pentsazu, etxea gondakon ze ilusioa izango zen gura soantzat. Eta kendu zituen, eskola bialdu zituen, batzu Donostira beste behazaina, eta bialdu zituen, handik entzeati,
behar duzitun gara hartan. Ez dakit zenbat denbora, baina urte asko pasatu gabe etorri ziren etxean. Zuen nahi. Da, aizpa, behar zinen desente denbora, gue mojata, uniformen ikuten zan. Ombregu eta otore goten zan etxea gutxiki ginen, gu harten eskolara ez ginen. 6 urte arte ez ginen, gu eskola zan gara hartan juten da gure basarriko untatati nite kuentoa. Uniformekin da juten zan, aste guztiako. Bai, miren hori. Ni bazaldi behin 6 urtekin, 6 urtekin juten zan generalki orduan eskola. Orduan etxean, gurasoko etxeekin da autobusik eta etxean. Ez da bideik eta 6 urtekin. Bueno, guk izan genuen kaltea, ez momentu hartako berotasunik ez ginen. Guk izan genuen kaltea izan zen, ez genuen piola zeik hasta genuen. Gure maizter gatzegin nimian, euskeraz, eta guk erberaz ez, eta nik hasi zazun. Bueno, katona esaten zan orduan, katona aurreko liburu etxoa, ahi utiazita, eta bezetariok eta hori denago oso ikasi nituen, eta gero problemak eta bai, ikasi nituen baita. Baita ere gogon dauk, ez genuen teintzen ezer, maizterak etzegin tike euskeraz, eta guk etzegin ikun materia erderaz, pentsatu, ze jokue. Eta problema bat jarri ziren, gogon gehatu zizaten da, problema bat, la tía Josefa tenía 8 gallinas, le quitaron 4 y cuánto se le quedó. Eta nik ezin egin, la tía Josefa me sonaba, claro, ya tenía tía Josefa. Baina horti eura ez nekin. Eta urrungo bueltan etorri dan desnonenik, jota hola bankuarte botazi. Eta, hori itzapa azten, eta baina, klaro. Maestrare dana jotzea zen, bere alabare ondigoa zen, eta karrera egiteko jo prestatzen nahi zen, eta ikaragarrizko egurre ematen ziren alabai, dan non biztan. Entzatu ze mentalidadea, eta ze eskoli eukik gendu. Ez dauk egogon, bai, non kontatu. Gara hartan, ez itzenan, ondo egongo jo, nehutzak izango zanke entzima, etxatik itzen kontako, ez dauk egogon. Eta eskola nazionale, bai. Eta gero, izan zan Tolosako neskabato eman zona partikular, eskolako orduk ematen zituen, nazionaleko orduk, eta bi eizpauntza bihendu ziren baita. Han ez dakit, demora desenten ibili ginen, batzen zan, eta gotik kanpa ibili ginen baita. Neska euskaldun ez da, hitz egiten zion, euskeraz hori bai, ikasi da. Besteko bazerako liburak, ikastegin ez da. Jan, bueno, behar bezalako aukera etzan izaten, baserren izaten zan generoa. Generalki, udara bazan egue bazan, barruna, jaietan darbantzuk eola izaten ziren, eta gara gertan dute jaiketara etzan izaten, gure etxen bintzat etzan izaten. Eta, barrunak eta gero, narekin batxoixo pixka bato, txerrik eta hitzen ziren ardik eta ardi garaien ardiki eta batek alde egiteko bildurri gabe, urdai ere eta gustora jaten genuen, behar sodomilloa baina gustora jaten genuen urdai pusketatxoa, hogiekin xaka inda, betxun batek alde egiten. Holako busketa bat izaten zan da, txun kalte egiten. Eta gozeik ezken duen izaten, goizetan talotesnea, hori fijo eukitzen genuen gozario, talotesnea. Eta guardin, indobea, eta hogi ere urte txarrak izan ziren, da egunero ezken duen eukitzen, hogi etzanen, taloa egiten amak, eta batzotan hogirinekin baita lotxurie, eta duen hobeda deizu horri izaten zan. Eta merindatzeko tare, txokolatea eta hogi da, txokolateare ontza hondi beti ezken duen izaten. Lehendak eta bazeren, razionamentuke izaten ziren. Eta garai bat izan zen, hogi belbeltz bat, guztin egin indako bazelako xea ematen zuena, eta etzuen irik etzuen jaten. Eta ezken duen jaten hori, zenba jaso nahi zen, kartila batzuk izaten ziren, kupoi batzukin. Eta ze karrena izen duen, kupoia gauza bakoitzek bere kupoia eukitzen zen. Liburu bat bezala izaten zen, eta rosa, eta azukarra, eta oliboa, eta bakoitzek, eta zenbatek hartzen zen duen, hainbeste kupoik entzen zitzaion. Eta gero han izen eskame, dendea eta tabernea eta zanetxe baten, eta han, jenderik kupoiak
kenduz, eta antxe baita ere, ia desentea zita gero, eta ni antxe negola kendu zituen kartila horiek, eta antxe ezautu nituen, eta bizitu nituen. Soron lan saioa hain, eta etxea jumeak dugu ia bazkaltzea hon, eta arra sartu errekan, da 3-4 erramarroi errapen zituen. Beste arraiek ezken jaten, den dagoen arraiek itzan erosten, inoiz, sardina batzuk ino, antxoa batzuk ino, peskadorea juten zan igual, etxe-zetxe, sextua eskuntzola, baina hori gorten bi aldizola izango zen. Razionamentu ere asko tokatzen zakun, asko ginen da, oligoa eta azukrea eta horik razione asko tokatzen zitzen. Bai, proportzioan zenbaken bentsaten beste, hien litro bat oligo ustetzala eta txokolatea da matitzekioen razioan. Baina janak, bestela jana dirue falta izaten zan, jana eosteko, egoten zan generalki. Baina gauza batzuk ez are bai. Hori deklara egun behar izaten zan, zenbat area hartu, zenbat area garin, eta indoa bat, eta areaka, deklaratzen zen hori ayuntamentu. Eta gero, itzuen kontatzen hori urte txarrakin, gero areako hainbeste konsideratzen zuen jaso zen dula. Eta guardazileek etxeak ondan neurture egiten zituen. Eta gehiago harrapatzen bat zuen, deklaratutako, beti pentsatzen denik, trampare beti ingozan, dana proportzioan entreatu inberri izaten zan da, eta multa botatako ketare bazinen. Garai hartako 8.000 pestata akordatzen ez ni, gure etxen etzan tokatu, baina urrutiela, 7 baten da 8 beste nuen baten botazikoen. Jaigo izetan juten ziren ez. Juten ziren 4 pareja guarda zibil, eta goizeko meza guten zanako ematen zon abixoa, etorri dien 4 pareja eta repartitu die olako eta olako barriota. Eta hemen diek, da ja prestatzen ginen, izkutatzen gauzak, eta hola, eta belarpetan da, hartasoroan hartuta, hartasoroa, eman da indoak eta gauzak eta garik eta, osea, segun zetokatzen zan da, olako da, iten ginuzten. Eta etorri eta akordatzen naiz baten, gure bi anai gazteek, ez den etxen, eta ganbara jun da bazeola gehiago. Eta etxeola. Etxeola besteik, etxe isumango ziren espazituen eta atzen da guzti. Eta etxagun hartu arten izkutauta zeren. Eta hola, beti hola burrukan da bildurrez, eta zeginen nahi. Eta gero entreatu merzeten zan proportzioan. Ni pentsatzen dut, deklaratzeko areajea, ingo zala trampatxon bat, eta bestelare berriz, beti ez da izaten kosetxa berdine, gutxigo ematen dienak eta gehiago ematen dienak, eta lapitzekin ez du, ematen sorok, tokatzen da, modun jaso behar izaten da, holako kontuk. Eta beste baten, holako garaitxar baten, saldure etzan egoten, txalik saltzeik etzan egoten. Niak horatzen naiz gure etxeke txal bat saltzeko, hanke ausizion. Claro, beharko zan eskuarten diru eta gauze ere, eta txala, eta ezin saldu, eta hanke ausizkeo, etxeo neukitzeik, eta orduan, hanke ausizio, eta pentsaztu goetxetik kalea eamateko, ze kostako zitzaion txalari aixoi, hori ezkutean, ze galduko zon. Hori dekoratzen ez. Eta beste behin, etxeko gaztai egiten zen, etxeko gehien esnekin, eta ama izan gaztai egiten. Eta ikusi zon lehiotik, zetorrena, gizon bat. Eskale bat etortzen zen, noizik eta behin, fijo etortzen zen bat. Alargun bat, zala esaten zon, da ez dakit bostumen haitxe eta etortzen zen. Baina hori oso ezagun zen. Eta gure ama behidatu dut, iruditu zaio guardia zibiletila. Eta rol arte baten da hola azaltzen zen, leku hortan, eta hartu itena izan gaztaia, bere baldeta guzti, eta kuilua jonda txerriri botazka, gaztaia eta gazude, eta eskilan eta gora etorri da, eta ate ondoan, guardia zibilik ezpen eskalean. Eta ze pena, ze disgustua izan zo, geok ezken duen bajango. Pentsau noainiko bildurre sartuta. Ezautu nuen, estraperloa, gure asko ezautu nuen estraperloa. Ateke asko iten zuen estraperloa. Artai gine eta naparroa juten ziren aralardik, eta lau bostazto joztein izen batekin, jenteko adrila juten ziren, ekartzen zituen
ogirine eta olio bidoiak bai, akordatzen naiz da, egindako ogik bai, baserriko ogi hondik egindako ekartzen zituen, eta hori danak, saldo egiten zituen, etxeak danak etzien hongo saltzeko, baina saltzeko ere ekartzen zituen. Eta gure etxezanak etxen behi egindare saltzen zonara gile. Etxen behi egile, eta bat eta beste ite zaunei, narten, saldu. Bueno, eskolako denboran da, bai, iten gendu, holase iten gendu, baina gure lanak etxeak ondeko nedukitzen dituzten, batek gudek ekarri, beste txerri zaindu, beste egurrek egurren guneako ekarri, eta danok organizauta edukitzen. Ikuiluko guk geok, ikuiluko gita ez non deus iten, soro onda bai, baina ikuiluko gizonezko amako amatanetik ditu. Etxeko lanak, bueno, ez, motilek etzuen orduan etxean etxeko lan egiten, para nada, ez. Eskolatik juntako da, jurri gude eman, eta baita ere, nire akuegan jarri izan gude jurrien regaderan, bitartean errakatia ematen zan dute, eta egurrek, iluntzako egurrek, batzutan txikitute baten ziren odixamarra, zotzak eta zuetiko sukaldea pronto jarri hurren guneako, eta holako lana txerri zaindu, eta bakoitzek hartuta edukitzen ginuzten bere lanak. Gertu genduke, baina eman da etxen, maja. Eman da etxen, ude asko behar izaten da, eta hoi baino gehiago behiratzen zitzaion baino. Eta itxurriko dure bai, aparte. Itxurriko denare, behar izaten zan. Eguardin, da iluntzan, da danetan, hori danak, reglamentu neogitzen ginen. Gaztina garaieta aspertzen ginen, biltzen, baina gero politia izaten zan. Gaztinak erretzen, iluntzan, bambolinen bat gehatzen zen, gaztinak erretzen da. Bestek hartazoitzea ganbara. Eta sailen jarri eta hartazoitzen nahitzen ginen ganbara, baina deunetan, pilak izaten ziren da hartazoitzen. Eta politia izaten zen baita, baina errosari errezau. Eta gaztinak erretzen ziren, jatean. Eta batzutan auzokon bat igual etortzen zen, da orduan animatu xeo izaten zen. Txokoneko indaz euskela eta igual, gure berdin, bestan batea junta, etzi. Baina bai, jolas egiten ginen. Gero lau bizitzatan, ume asko genden da, juntatzen ginen da bai. Eta siestare bialtzen ziguen etxen gendenen, erreka dute ginen, udetan plisti-plaste egitzen. Ez gendu nigari ikasi, baina gustora biltzen ginen. Mutil danak ikasi zuen, barrio guztiko, mutilek ikasi zuen nigari eta neskak inok ez gendu ikasi. Gara hartan, arrai txiki batzuk izaten ziren, maskarra zuen izena. Eta geldi jaten ziren, batzuk eskaluk eta beste maskarrak, baina maskarrak baten ziren geldi eta tenedorekin dut egin. Eta poliki geldi, tenedorea sartzen giotun eta agarra pasen guztien. Eta ama siestan genderako, baina gu behar txikutu batetik izten da, txokoneko jotzein da, ergan hiltzen da. Asko harrapatzen zuen da, traste daneti zituen. Zituen sare, lutroia, sare eta txinge izango zen. Bintzat errekan aldenik alde jartzen zen sarea zuen bat. Eta beste bat zen, dana harrikin itxi eta hueko txiki bat eta hor jartzen zuen beste sare kaiula bat. Sartzen ziren, da gero atatzen ez zuen asmatzen zeti itzen zuen, hau baldin bazan zulua, hola, beste busketa bat egitzen zuen hola eta hemen gehatzen ziren, esten gabe. Eta gero beste bi eskukin hiltzen dien sareek, inok etzituen orduan, eta bazituen ezagun batek, familiko ezagun batek behaseinen bizi izan, da askotan juten zen amai josteketa egiten da launtzea eta pasai alden da itxasoko sare konpontzen da egilitako honen eta barekin da zituen. Eta gero galera zintzuen eta gero ja, ez zeon, baina gure garrapa egiten zuen alare. Eta bazien zentraleen, famili bat zentraleko enkargatu ezan eta gure peño azixe gotzien, mutilek eta oso jauntxotzienak, enkargatu zenmeketak etzien eozin, eta horiek ikusi egiten zituen saulare harrapatzen, eta abixon bat bieldu zuen goetxea, mutil horiek ez naiz goatzen zer, baina behintzat
zerbaiten abizon babintza bialdu zuen. Bueno, gure amai juntzitzaionen hori, puskatu zituen danak. Eta ze disgustoa izan zuen, ere ikaragarrizko disgustoa izan zuen Xabinek. Baino, etzion emango, ez da etxean norbait hilbalitzea hondigoik. Zon emango, ala pesian antzun. Amairu bat urte edo. Ondo nintzen, Igeldon, baita ere, zaun batzuki, han umea zainduzta, goizetan eskola joten nintzen. Zen jakiten gendola uste guzu Donostiko giroare guk, ez ginen asko ateatzen da. Diferentea, baina gerezen launekin ditun nikan, eta oso diferentea, Baina nik gustora gonitzen da, gustora egintzen nintzen, Gustora egintzen. Eta egun guztin, goizen habitazio egiten, gero komedoren zerbitzen, gero manteleri garbitzen, gero oiak irikitzen, gero berrizek gauden maile zerbitzen, eta de todo. Sukaldean utzi garbitzen ezken duniken hor, baina beste gainan zen, de todo. Hane lan aguerita, janak etxioen ematen honenekok, baina harrapatzen egia jaio ginen da, saiatzen ginen. Saiatzen ginen, Donosti behintzat, baina saiatzen ginen. Zestoan egon itzen azkeneko udaran da, han serio, han ondo baten txikoen jaten, da. Han serio xo, txiko handrak seria genuen, ez dakit nola esan, beste ordena batekoa, eta behakin baten bazkaldu eta iten ginen. Eta estraperloa ere, hane, oligoa behartzen baino gehiota saltzen zen, da, gaba nahi, teozin nire txitzaion ematen. Eta garai hartan, oain izango di 63 urte behai, litro oligoa 20 saltzen zen estraperloan, Pentsa, garai hartan, 64 bat urte, 20 estraperloan da, eozini etxiben usten ematen, Eta, eta ogi ere bai, razionamentuko ekartzen ziren, denda, eta parte boilo batzuk ekartzen zituen saltzeko, 50 uste balio zuen da. Eta trenea atatzen itzen, berteltxe zan trenata, eta jasotzea zaku hori. Eskota bakarrik duten itzen goizetan, eta beno, osari goxoan egon egiten hon, boiletxo bat egin. Hausigetzin enteratzen baino, ez dakit, etxinoko enteratzen duten itzen. Gare hartan denbora libre getzen baitia, gaixoa, denbora librea. Nik azkeneko bi urte hotelen basoan itun, eta baten 15 behin atxalde bat egitzen ginen. 15 behin atxalde bat. Eta hau ez, hortzietako, maiek zerbitzeko da garaien, junin behar etxean, argitan atzean. Errera gaia. Zestoan egon itzen 3 hilabete ez da izan itun, eta bertako postetan atxalde baten atera nintzen. Beste salideak ezkenunik, lana. Aldein gendun, paren bat aldiz aldein gendun, gauen. Amaran San Juanetan festa, aldein gendun. Konsergei esan, bezurre, goiko koarto zar batean etxispia eta zentzola kableek, eta zentzoaren gora bialdu eta dudanak, hoxpe. Amara da baina, gero goizaldia ezin sartu entera hue, txen ezin sartu entera hue, gero erten ingen du baina, eta gero bako. Enkargatak ematen zion sakudidea eta baina hori ere egiten genuen, horako egiten ginuzten. Eta jai goizetan ez eta jokite ginen, eta bueltako boba batekin, babanakin kabesne hartzen genuen. Orduan Hotel Londresko frenten, Polo Norte kafeteri bat zen. Eta gu Hotel Floridan eginen da, ondo ontzienik eta antxe hartzen genuen, bomba. Bai, etxea bueltatu, bai, noizik eta behin. Urte betetzek etxan ospakizun nik etxan izaten. Gabonak eta bai, beti izaten zan zerbait. Beti izaten zan, baina niko amerik ez txai. Baina zerbait izaten zan diferente bat, urroia eta izaten zan. Arrai pixkan bat eta izaten zan diferentea. Hume denboran, arrozko letxe eta natilak eta hodike postre dezentetzien, baina txako enbeste iruditzen, baina hola, festatan da, jai handi xamarretan da, natila, arrozko letxe gehiotan tentzio. Eta gue jaten presak aitzen ginen, eta nuke
Dano plater banare txiki ginen demoran ezken non izaten, gero osio bai. Baina, danak apetitu honeko gorreati iztekin du. Opari egabonetan, gaixoa, Jesus. Opari egabonetan. Gaur bezala urte aldezu gaur, ez. Holoko kontu iketzan gero ondoren metia. Eta gero gore ez. Ez, eta nik honi etorritare oparik gara bat abeste gabonetan, ba, urte otako kontu eda. Sargunta batea, eta hementxe zulon sartu, eta hementxe, eta be. Eta gustora, gustoko lekun aldapaik ez da. Baina bai, golpe handi da, Golpe handi da. Hiri inoituta, eta jende askok inoituta, eta... izugarriko golpea da. Baina daneta hoitzen da bat. Daneta hoitzen da. En fin, mortuko kontu, bueno, ez da besateik mortuko kontu.